Arin esaten da, baina duela 5 hilabete bezala dago kasua, inolako berririk gabe. Hala esan digu Sergiok, Borjaren anaiak. Poliziak hartu eman etengabea du familiarekin. Es una prioridad para ellos, pero... Eurentzat lehentasun bada, baina zantzu faltagatik ezin aurrera egin. Atascados. Kolonbiako Cabo de la Vela ingurunetan dago hutsunea. Jakina da, gazte-gasteiztarra turista talde batekin egon zela bertan gauez, eta gero ostatuko logelara joan zela. Baina ezin esan ze gertatu zitzaion Borjari hortik aurrera. Norabait joan ote zen, itsasoan sartu, norbaiten esku egon daitekeen, hipotesi asko eta zantzu bat bera ere ez. Urratsik egin ezinik joan dira 5 hilabete eta horixe da familiaren beldurra. Es nuestra mayor preocupación. Sobre todo que... Gure kezka da agintariek kasua ahaztu eta ikertzeri uztea, datu berrien faltan. Vayan aparcando el caso y no se siga investigando. Eurek behintzat ez dute amore emango, zain bizi dira, egoerari buelta emango dion deiaren zain. Alegia, telefonoaren bestaldetik helduko zaien berria, ez dadila orain arte bezala albiste falta izan.